Herri galdeketaren antolatzaileek eguerdi inguruan eraman dituzte emaitzak udaletxera. Dokumentuek notarioaren zigilua daramate. Legazpiko herriak emandako erantzunarekin pozik. Legazpiarrak botua ematera etorri dira, eta argi eta garbi bosgarren edukiantzaren alde agertu dira. Udal gobernuak bihar ezagutaraziko du bere balorazioa. Gipuzkoako Foru Aldundiak ere oraingoz azalpenik ez ematea erabaki du. Aralar alderdiak bai hitz egin du eta jakinarazi du Legazpiko udal gobernuak gehiengoa lortu zuela hauteskundetan. Eta hauteskundeetan argi adierazi zuela hondakinak biltzeko atezateko sistema ezartzeko asmoa zeukala. Galdeketaren biharamunean Legazpin aurrez aurre bi jarrera nagusi dira, bosgarren kontenedorea edo atezatekoa. Ni nahi egonun marroia, bosgarren kontenedorea. Badaude hor ikerketa pila bat, atezatekoekin birziklapen tasa oso altua dela. Alkateak galdeketaren emaitzari jaramon egin beharko diola uste dute batzuek. Bere programan agindutakoarekin jarraitu behar duela diote beste batzuk. Baina gehienek uste dute, udalak herrira bakea erakartzeko modua aurkitu behar duela. Neitziako bikenten dituen behar zuen. Ze herria pixkat banatuta? Herria buskatu ez da inbehar. Herria inbehar da arreglatu. Ez buskatu.